Bueno, eskerrik asko, tortearren, gaur batuga, bosgarren urtidalako antolatzen da bena udalak literatura muak. Gaur batuga Jose Mari Urteaga, Kirmen Uribe, eta Eneri Zelerio bebasan etorteko, baina azko momentuko gauzatxo bat gertako, eta ezin izan da torri. Esan, egitasmo den helburu edo nahi dela, ondartarrek eta ingurutik etortzen den euskal zaletasun dauken erritxarri guztintzako, hori etxi, euskal literaturan gutxu-gutxu etxi, gure udalan nahi bai adin txikiko, adin handiko eta adin nagusiko danak literature antzerki, musika eta ba, horre mundu nahi topa ginken ba, ekintza guztisetan ba, aberazti eta holan eta duran zormena alixati euskeraz gara. Nire ekitaldiz edo izan gora, ba, liburu barrezai buruzku, novela barrezai urtengo dau azarun erdi aldin, lau hizkuntzatan, euskeraz, gaztelaniaz, galegoz eta katalanez. Eta lehengo ekitaldiz, liburu ailotutako nahi neban ondarrun izan. Gero torriko horiz, Bilbo, Donosti, Barcelona, Madrid, bueno, toki askotak nugunak. Baina lehengo ondarrun nahi neban izan, zehatzik, ba, bueno, bat, nire harrizi dalako, bi, Famili Xibe bai, liburuko protagonista, zeme alabak, ba, ondarrotarrak izanak, ez da, oza, bueno, baina da hondi bai, ba, ondarrotarrak inuskate, partekatu nire literatura emaitzen. Engo guena izan da, ba, irakurrien dut, hasi eri, aurrera penbata, hori inoiz ez da egin, eta beretan premizia handi bat da, eta gero, ba, omen txiki ba nahi zuten edo bai, omen xakuen. Bueno, ba, konbidataz ez etorteko, benetan pozik gatu nahi liburuaz, lau urte kostazta etxi, full time, liburuaz, eta investigazioi lan handi zeuki dau, bakizue hor Carmela Urresti ondarrotarra erizainan iztoixi dela, eta beran gizonana, Txomildetamendi Bilboko orkestrako musika izan, orkestra sinfonikoku. Eta gerri sortu zalako hemen, ba, bueno, hainbat gerta era eduki behar, ba, eura bizitzeko. Euran iztoixire, baina herri baten iztoixire, Euskal Herri iztoixire. Bueno, oizu, anima eta etorri eta eskerrek asko ondarko udalai, eta literatura muakei aukeri egitea. Literatura mutako aste kompleto handi horren barruan, gu zatitxo bakara, eta guztian biharra egiten dugunak edo, esan denleike, eta liburuen amuak edo bintzat irakurtza aldeak osatzen dugun esparru txiki hori minutu batean esateko moduan, lagun talde bakara azkenean, herritar ezberdin osatzen duguna, eta gure asmoa da euskaraz irakurtzea, eta euskaraz argitaratzen den gauza horre guztiaren zatitxo bat bintzat ba, aztertzea. Gure asmoa zuko pixka bat ateratzea liburu irakurtzen ditu liburu hauei, eta gure lehenengoa izango da literatura moen barruan amabietan bermuta, jasone osorrerena, iazko, iaz aurkeztu zen liburua nagusten zubikarai irakurtzen. Eta gonbidatu emendiek, ba, herrita ahalik eta gehienei, ba, animatzeko, etortzeko, eta bildurrek ez edukitzeko ez garela alako literatur asunto zailetan sartzen, baizik eta ondo pasatzen dela gure asmoa eta gure irakorketa konpartitzen. Bueno, azkanik esan be bai badakauela horre tanta txikitsu bat ba, Galiziar herrixaz be bai lotute olerki batzuk, rezitaldi batzuk engoro gaiego, euskeraz horien je, euskeraz, pentsan dotatzen idatzitxe jungo dala, eta gure bai izan, etxe Jose Mari izan dago. Bai, liburuen taldean ere, eta taldean ere, buku bat egin dutzago, gai literatur, galiziako literaturari, eta bako horren arranda, irakurtu. Akirmenen liburu, nahi ego bebaranetik,
badakau completo. Gaiegune, aurtengo gaiegune, tantiba. Animatu eta parte hartu. Urriak 27tik azarun bate arte. Literatur amuak. Torri.